ongi etorriak ez gaude konforme saio berri ontara, eta gaurkoan badugu Lasarteko talde bat donostiarrak dituenak ere, eta talde honen izena Pogrom dugu. Gabon, Pogrom, aurkeztu zuen burua? Pau. Gabon. Opa, gaixo. Gabon. Bueno, Julen, Jontxu, Hugo eta Hector gea, eta Pogrom osatzen dugu. Eta, oi. Bueno, talde berri xamarra zarete, ez da? Uste dut talde post-pandemia zaretela, edo pandemia nor sortutako talde bat? Bai, hori da. Justo pandemia eta gero hasi ginen, eta gero egin genuen EP moduko bat, hola maketa bat, 2021 batean kaleratu genuena, eta hortik aurrea. Entzun dut, kanpen baduzuela maketa hori, baduzue zerbait gehiago, edo zerbait gehiago grabatzeko asmorik edo? Bai, justo igea momentu hontan 3 bertsio grabatzen, eta, ja kaleratuko ditugu laizter, eta ideia da 3 bertsio horiek igo, uda hontan, eta aurrerago, beste EP bat grabatzea. Bazenuten aurreko lan hori kasetan, eta zen nahi duzue beste formatu batean atera, bigarren hau, izango da digitala, kasetan, fisikoa? Bueno, egia esan, oraindik ezakigu nola kaleratuko egun, ze printzipioz dira 3 bertsio horrela jotzen ditugunak zuzenean, eta, printzipioz grabatuko ditugu, eta gero aurrerago ikusiko dugu, nola atera, nola kaleratu, baina, kasetean ondo egongo zen, ze medio nahiko polita, eta gero, ezakit, igual CD batzuk, ezakit. Kaseta badu aukera kopia gutxi ateratzea ere, prezio, ez da merkea gaur egun, baina, ordaindu daiteken zerbait prezio zan dezakegu ezapalegia, baina... Bai, esatean asekible, no? Bai. Bai. Pogrom, zer da Pogrom? Nondik dator izen hori? Pogromo bat berez da Rusian ematezan juduen kontrako masakre motako bat. Sovietarrak egiten zituztenak. Eta guri lehenozeon taldekide bat izena jarrizun, gaur egun ez dago. Eta, berai, ez dakit, interesgarria iruditu zitzaion izena, eta horregatik jarri genuen pixka bat, ironia horretatik abiatuz, adibidez, Joy Division bai dela nazi motatako izen bat. Baina ez gea nazik, Ez gea, Argi era da, Bai. Bai, argi utzi behar dugu, ze... Arazo batzuk izan ditu. Arazotxo, bai. Eta... Bai, olako tontak eritan gabiltza? Bai, serio. Bai, eukidegu beto bat, ola, gure izenan gatik, bai. Bai. Ez dugu esango tokia, daba. Lotxagarria. Lotxagarria. Bai, badao jendia, ez dakit, oso serio hartze duna, guri ez zaigu gustatzen. Ez da gure ikuspuntua. Pogrom hori, baita ere errusiar jatorriko hitz bat da. Bai, noski. Esan nahi duna suntxiketaren antzeko zerbait. Bai, masakre. Bai. Baina gero, hasi zirenean judutarrekin pogromoak egiten eta hitzak beste zentzu bat hartu zuen, baina berez hitzaren oinarria da zakitualako suntxiketa bat edo. Bai, oia, bai. Sarraski moduko bat, horrelako zerbait, bai. Ara, izenak badu bere historia, Bai. Uste dut biran egon zaretela Bilboko Bilintz talearekin? Bai, 2022 amaiera hortan, Bilintz taldea zatu genuen, hor behialdeko borda baten, kontzertu bat eman genuen. Lehenengoa bilagunan izan zen. Egia. Rainbowen. Ezatu gero talde bat zen, eta oso ondo eraman ginen handik aurrera, eta behaiek zakaten Josoitxu izeneko managerra bat, hoi da. Eta ja beraiek planteatu azekaten bira moduko bat egitea
Espainia atletikan. Baina beste talde bat behar zuten, eta, bueno, guri komentau ziguten, da gu, hasiera hortan kontzertutzuk eta ematen eginean, eta aukera ona zala ikusi genuen, eta hiekin abatu ginean, Espainiatikan lau bat kontzertu ematea. Nondik ibilitzen duten? Ba, izan zan Gabonetako gira moduko bat, eta lehenengoa jo genuen Donostiko Moganbon, horri izan zan hasiera, eta gero handikan abiatu ginean Murziara, Murziako El Retalen. Bai, CSO baten. Bai. Gaur egun ez da existitzen, baina. Hoi da. Kriston tokia zen, autogestionatua. Bai, oso ondo arreta oso ona zo genuen. Bada bidea, Moganbotik Murtziara. Bai. Gero handikan Valentziara jo genuen. Valentzia ez zain ondo. Bueno, ondo jun. Hori da. Murziatikan gentozen espektatibak, pues, bai. Valencia, bai. Bai, zen, Murtzian ez dakiz errati bain bada movida honitza azken aldian, ez da? Bai. Taldeak, jendea badoa kontzertutara. Bai, espektatiba gutxi geneukaun, baina gaina zan, astean zehar, uste zala, eta jendea, bai, kristona arreta ona, bai, jende asko. Super jatorra jendea. Bai, atentzio oso ona, eta oso gustora, bai. Eta aukera izan zenuten bertako talekin jotzea edo Bilintz Pogrom izan zen? Bai, izan zen Bilintz Pogrom eta uste beste bi talde gehiago, ziala horrelako... Bai, festival moduko atola egin zuten, eta gu parte ginean kartel hortan. Eta gero Murtziatikan urrengo egunen abiatu ginean Valentziara, La Escombreran jo genuen. Izena izenak ion bezala eskombro batzuk gaine jo genuen. Ez esan, nobeto. Bai, bota. Gure artean gizitzen. Esperentzi bastante... Kriston tokia, oso gomendagarria. Eta bai, alba dezue jun... Ondo ordaintze duzute, gainea, super ona, super ona. Kriston paella egiten dute. Bai, lapikoak... Han bastante nazi baita ere denak, Lapikoak... Eta, bueno, oida, gero handikan egun bat genukaun deskanso bezala edola, eta bira amaiera bezala jo genuen Bilbon. Makarretxean. Esperentzi oso ona baita ere. Kristona. Gu beti Bilbon jo deunen edo Bizkaia alden, beti oso esperientzi ona azkau, oroitzapen onak. Begiraz dudala ezagutzen toki hori, Makarretxea. Ez que uste dala nahiko sekreto. Ze Bilintz taldeak hanen saiatzezun. Ustet, eta, bueno, da toki bat dela Bilboko lonja bat, mitiko bat. Eta, sartzezea eta lokal nahiko txikia, baina baka eskaiera bat bera, sartzezea eta da erraldoia, tipo, exagerau. Eta aka, skatepark bat, barra, en plan, taberna bateko barra, kristona tokia. Bai, da nahiko klandestinoa. Bai. Kardezu kontraseña sartzeko. Gure gustuko tokiak eta giroa. Bai, azkenen guk talde bagera ez deguna esena toki handietan jo, edo ez deguna pues, kartela handia konpartitu eta beti izan geha oso gertukoak, oso gaztetxeroak, oso... Autogestioa beti. Beti apoiatu izan deu eta azkenen olako lekuta ezagutzea, jotzea eta jendea ezagutzea, gutzako da ore bat eta privilegio bat, noski. Eta galdera bat, zuek jo zenuten Tañorgako gaztetxean, bazen olako artisten ola feria bat edo izan zen? Bai, Guillotina. Guillotina, barkatu, bai. Zastu dut zena. Bueno. Guillotina, bai, han egon nintzen eta han beste formatu batean zineten, ez da? Bai, bueno... Bai, de hecho, urru... Bai, de hecho, justo kontzertu hortan eneon, ezin izan egon bertan. Baina, bueno, bai, San Barrak hau gurekin batera Jontxu dagoela, partaide berri bada, oain lauko formatu baten gaude.
Baina, bueno, gure hasieran beti izan geha, baitare lau ginean gure hasieran, bi gitar, baxua eta ahotsa, baina, bueno, handikan pasa ginean gitar bat, baxua eta ahotsa, eta beti jaurti izan dugu, bateria edo baseak, ordenagailu baten bitartez edo... Eta, bueno, hain gaur egun Jontxunekin gaude, Jontxu parte hartzaile gau. Justo, haintzen esantu nahiz, eta lehen hori esan dutena, kon el portatil nola sartzatuten baseak, eta niko hain bateriarekin elektronikoa edo paz batekin. Ikusi dut pat bat duzuela, ikusgarritasun gehiago ematen dio horrek ordenagailu bat baino, ez da? Bai. Eta gainera jo behar da, ez dago programatorek. Claro. Bueno, hau den trampa atzuk. Xarma gehiago daka hoi. Bai. Eta, ikusi dugu, aldaketa batzuk egon direla taldean. Eta zeintzu dira zuen influentzia, nondik edaten duzue? Lehen Joy Division aipatu duzu. Eta zer bada gehiago hortik? Zer ikusi dut badela horren aste borraste bat, hainbat gauza? Bueno, nik ustez baita ere bakoitzak dakala bere gusto propioak edo... Baina, bueno, ni uste konpartitze deun musika estilo ba edala, edo jarraitzen dugun prototipo moduko bat. Eta ni uste, bakoitzak bere estiloa eta bai Hector abesteko era, Hugo gitarra jotzeko era, ni baxua eta Jontxuk ere bere jotzeko erak eta bere ritmoak markatzen ditula. Eta handikan ate dala, gaur egundan pogorron esango nuke, ez dakit. Kontzertura, pasako gara, baina horrena aurretik nola kontaktatu daiteke zuen taldearekin, nola entzun daiteke zuen musika? Nagusiki Instagrametik mezu bat bidali eta erantzuten dugu nahiko azkar. Eta nora? Pogrom? Ez, Wistin Records da kontua zu. Ez da gau gure kontu propioa. Ez da existitzen Pogromen kontua Instagramen. Ez inon. Hortaz aparte, Pogrom taldeaz aparte, dakau zilegu bat. Bai. Zan daiteke, Wistin Records izen hauna, lasarten sortua, autogestionatua dena. Bai, hoi da. Eta, izena dator lasarteko auzo mitiko baten gatikan. Eta, Hector da Hugo bertan bizi dienak. Eta, ideia behiak atea zuten da hoi, eta hoi, zilegu horrien barrun, aurkitu daiteke Pogorron, gugeana, baita ere beste hainbat talde, baita ere fanzineak, eta beste, zilegu hortan barrun, aurkitu daitekeena. Interesgarri. Gure zigilu propioa ez dakit. Nola idazten da? Wistin? Wistin, sonatzen bezala. Urekin? Urekin. Wistin. Ongi da, entzuleak jakiteko eta pixkat hortik ikusteko. Orduan Instagramen dago, Wistin? Bai, Wistin /. Bai, hori da. Ez da besteñon, ez da Bandcamp edo? Guillotina festen igual, joko gara baita, ere? Bai, hori, seguro. No se falla. Eta gero Bandcampen bai dago gure, EP hori, eta genuna, eta Bandcampen da Pogrom bat. Pogrom bat. Bai, Pogrom, eta gero bat zenbakia, porque Pogrom ja okupatua zeo, bai. Olako sortzen dira, ez? Izen okupatua denean, zei hartzen duzu ondotik? Barrabaja asko. Karo, pues... Orduan, Pogoron okupatua baldin bazen, orduan Pogoron bi izan barko luke, eh? Bai. Berez, segurazki izango gea Pogoron 14. Gero ikusi nun diskok zenta, gea Pogoron 17, olako zure, orduan hor bada orduan. Talde rusiarrako la del underground. Bai. Metalero. 82. Talde rusiarrak maite dituzue? Bai. Bueno, taldeak, no? A ber, ez. Baten bat? Moltxat doma. Bai. Bere garaian asko entzuten nune. Gaur egun ez hainbeste, baino... Bai, jendea konparatzen digu baitare moltxat doma ekin. Naiz ez dakau zer ikusi. Ez dut uste. Hasiera batean, bai, edoten genula asko Joy Division, post-punk tipikoa ataz.
baina gaur egun nik uste dela naste borraste nahiko berezia. Osea, ja, influentzia ezberdin asko dazkau, eta nahiko aldendu gea gure hasierako epeatik. Bai, hori uste dut. Bai. Baina hori ikusiko dugu oraintxe bertan. Zer eskainiko diguzue orain joko duzuen kontzertu hortan? 5 abestiz osaturiko zuzeneko bat da. Bertan gure 2 abesti, epeko 2 abesti jotzen ditugu. Gero baita ere gure beste 2 abesti berri, jendeak entzuteko zerratorren edo... Eta gero pues, gure bertsiotariko bat jotzen duguna. Su vida es cruel, Gabinete Kaligari taldearena. Hala, zuekin, orain, zuzenean, Pogorom taldea. Bila esker. Arkidiztirak izarapean
zen soinua gauean ezin ekidin lanak dakarren zamaz ametsak alde egin kontra ezanen itxaso beltza kontra ezanen itxaso beltza kontra ezanen itxaso beltza kontra ezanen itxaso beltza
Berriak zure bizitzan ala, ez zaitezke eskatu bere ala, emango dizugu soluzioa. Ez zaitez mugitu, ez zaitez urbildu, ez zazu pentsatu, zu zaintzen zaitu. Ez zaitez urbildu, ez zaitez ukitu, ez zazu pentsatu, zu zaintzen zaitu. Esker mila Lasartetik datorren pogrom taldeari eskaini diguten kontzertu elegante honengatik eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizire genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztetaz gaude konforme, gaztegera gaztetaz gaude konforme.